Zarean zearen elkarrizketaren atal honetan ikusten duzuenez Doc Summitera gerturatu gara, Euskalduna Jorregian ospatzen ari den teknologiai buruzko topaketara. 2500 profesional egon dira hemen, 2 egunez, teknologia libre eta beste motatakoak ere jorratzen. Haien artean topatu dugu Workaholics barkatu deitzen den enpresa komunikazio digitalera bideratuta dagoena eta konkretuki bere proiektuak oso interesgarriak iruditu zaizkigunak. Horri buruz hitz egiteko, haien proiektuei buruz eta enpresari buruz hitz egiteko gurekin daukagu Oskar Gezuraga. Arratsaldeon, Oskar. Arratsaldeon, bai. Lehenik eta behin, zer da Workaholics? Workaholics da 2009 zen, praktikamente oin da 15 urte sortu zen enpresa bat, hemen Bilbon sortu zen enpresa bat, eta bertan eitzen dugu, da, holako intersekzio bat, komunikazioan, teknologien eta diseinuen arteko horre intersekzioan biltzen den enpresa bat izango zena bai. Azken finean, hainbat proiektu egiteko behar da parte batetik ze kontatu nahi dugun argi izatea eta bestetik itxura ona eta haien atzean teknologia estable bat izatea ere. Hori da, bai, azken finean gure bezero hori bai emoion nahi dotzague olako plus antzeko bat eta bai eurek ekartzen dabe euren ideie eta guk euregaz batera apur bat moldatzen dugu eta kaleratzen dugu olako produktu digital berezizet. Oro har, zelako produktuak egiten dituzue, webguneak, aplikazioak? Bai, justo hori, izetez guk Workaholicsen eitzen duguna da alde batetik brandinge, beste batetik social and campaigns, soziala, kanpainak eta bar, beste batetik egiten dugu produktu digitalak eta oso garrantzitsua bai da prozesuen digitalizazioa. Hau da, marka bat behar duena interneten modu global batean ikustea. Brandina ere oso importantea delako, marka bat ze transmititu nahi duen kontatzeko. Bai, azken finien hori da zure txartela, mundura asaltzen dozun txartela, azkenien hori da zure imagena, hori da. Eta lehengo galderi erantzuten, hori egiten dugu batez be, aplikazioak eta webguniek, baina lehen komente baten abe bai. Doc Summit honetan, topaketa bezala ere, hainbat kasu ikusi ahal izan ditugu, hainbat enpresa kontatu dizkigutelako ze egin duten azken urteetan eta zelan ikusi duten, batzutan arrakasta kasuak izan dira, beste batzutan ikasteko kontu asko izan dituzte. Zuen kasuan, eta bereziki Bizkaian Bilbon gaudenez interesatu egin zaigu Athletic klubarekin egin duzuen estrategia, arlo digital horretan kluba eraldatzeko. Ze topatu zenuten lehenengo momentuan, ze behar zuen Athleticek aldatzeko arlo digitalean? Bai, hori, lehenengo eta behin, hori, aukera sortu zanien enpresan, Workaholicsen Athleticegaz lan eitzeko, danak aurkeztu ginen voluntarioz, azken finien, amengo zeo zer da, eta danak oso barneratuteko gune ekipo bat dalez, oso berez izin zan guretzat, eta topo genuen Athleticeko proiektu izin zan informazio piloat, informazio asko deki, azkenien klub historiko bat izen da, datu piloak eta bar, eta orduen horre danak ordenatu inber ziren, eta batez be, nahi zen genuen bideratu proiektu guztize Mobile Festera. Kontuen eukine, praktikamente, beste gunien Álvaro komentea moduen Athleticeko CTOak hemen eukia bala txarlo bat, 180 bizitan 180 egiten dire mugikor bidez. Orduen baina izen genuen bideratu apur bat horrantzaz, orduen hor mix bat izen zen. Informazio piloa dekogu, zelan aldugu komunikatu eta zelan aldugu diseinatu, hau dana ondo ikusteko, ondo ulertzeko
eta Bizkai guztizen disfruta alizateko. Datu hori oso importantea da, Athletic Clubeko webgunean sartzen diren 180 gailu mugikor batetik egiten dute, suposatzen dut mugikorretik edo tabletetatik ere, eta horretara bideratu duzue webgunearen diseinua baita aplikazio bat martxan jartzea ere. Bai, kasu honetan gu eskara sartu aplikazioko proiektuen, baina izen genuen apur bat bideratut egotie eta bisek batera sentsazio bardinek egotie, orduen batez geixen ikusten dan momentu da, esperientzizetan dozun momentuen, webgunetik paseterakoan, igual gauzatxu dire, txartelak igual dira apur bat vertikalauak, eskrola dau, lehen horrek pentsazinak zirela, apliketan hasi gara, hori da. Sozioen webgunean txoko horretan ere sartu zarete, pixkat eraldatzeko Athletic Clubeko sozio baten esperientzia, ezta? Hori da, webgune publikoaz aparte guk apur bat ezberdin dugu genu zen alde batetik publikoa zana, edo no sartu zana, eta beste batetik txokoan partide. Claro, hori oso bideratut egon zen, batez prozesuetara, adibidez sarrerak lortzeko prozesuetara, kanpoan jolasten izen partiduetarako, Europan jolasten dan partiduetarako, gero barruen badeki ez beste gauza batzuk adibidez, argazkizek atateko jokalarisekaz, palko bipera joateko, orden horretara guztiztara apunte alizeteko errastasunek emontzaguz soziz hori da. Eta eraldaketa horretan ere, suposatzen dut ezagutu behar izan duzuela Athletic barrutik nola funtzionatzen duen, eta azken finean ze behar duen klubak interneten jartzeko eta publikoari emateko, ezta? Bai, hemen eureka zein dugun lana oso garrantzitsu izan da, hau proiektu bizon artien eroan dugu lehenengo momentutik, eurek etorziren ideia finko bategaz, eta eize da oso aproposa izen zala eta oso zuzena, eta azkenien bizon artien bideratu genuen produktu hau eitzera, azkenen erantzune emoten dabela Bizkaiko biztan lehizeri. Eure klaruekuien, guk jakin genuen zela nahi, exactamente, hortik aurrera ia da ondo jasan. Klubaren harrera ona eta erabiltzaileenak, feedback hori jaso duzue erabiltzaileen partetik? Ez dau datu ofizialik, ez dakit albadan esan, baina... Datuak badaude, baina... Baina, hori, elduiakunagaitzik, punto bat igo da, erabiltzaileen adostasun hori edo guzti izena. Gusto lehen 8 bat egon zala, oin 9 batera egon dala. Igual estoy metido en la pata, baina gusto torti joan zala, Dena den, emaitza erabiltzaileentzat ere ona izan. Oso positiboa izan da. Bai, batez prozesuetan. Zerbaitera apuntetako prozesuetan. Hitzaldi horretan, Doc Summiten eman duzen hitzaldi horretan beste arrakasta kasu batzuk ere aipatu dituzue, adibidez kafekin egin duzuen lana, ezta? Bai, hori da. Kafekoak hasikeran olako antzeko proiektu izin zen, ze eukibien kriston datu pilo eukibie zen eta informazio pila hon zen, eta lehenengo eta behin enbiar zan genuen izin zen apur bat akoteu informazio guzti hori, eta bideratu uste genuna izango zala soluzionik onen erantzazta. Eta azkenien euren aktibo digitalik garrantzitsuena webuni esan, eta azkenien horreri erantzun egon biako, bai. Kafeko kasuan ere bideratu behar da oso ondo, ze publikora bideratu nahi dugun produktua, kasu honetan aipatu duzun webgunea, kaf ez duelako pertsona guztientzat produktuak egiten, trenak egiten dituzte. Bai, eso es. Ez du edonork tren bat... Esara sartzen horra esate duzu, venga, añadir al carrito, ez. Hori ez tozu egiten, hori. €5.000.000, venga, dale. Lo que sea, hori da. Orduan, zein izan zen ikuspuntua kasu horretan? Karo, azkenien webunie, bai badau pentseta, igual, kasu honetan tardieta ez da bezero finala, orduen, karo, pentsen bihar genuen, zelan kasu honetan saldu,
olako produktu bat. Baina dena den ere komentatu duzuna, EKAF historia asko daukan enpresa bat Oso, da, bai, eta historiko bai. erakutsi aldiren produktuak esango genuke, edo haiek egiten dutena ere oso interesgarria publiko orokorrarentzako, ezta? Jode, azkenien trenak egunero erabiltzen dugun zeu zer da, igual eskara konstiente gu estazio batera goa, sartzen gara tren batera, sartzen gara puntu baten, izte dozku beste baten, horren atzetik hori ingenieritza piloa dau, pertsona asko dauz horren atzien, eta bueno, oso erabilgarri jente guztintzat, claro. Zen esango zenukete izan dela azken, bueno, ez dizut esango zuen historia osoan, azkenan 2009tik baita ere teknologia asko eraldatu delako 15 urte hauetan, denetarik ikusi dugu, baina orain egunero erabiltzen duzuen lelo bat edo pentsamendu bat esatea, hau da gure lanean behar dugun nagusiena. Galdera nahiko zaila, egia da, simplifikatzea lan asko esaldi batean, baina ziur hor erreferente bezala daukazuela zerbait lan guztiak aurrera eramateko, ezta? Bai, argi dekoguna da, erabiltzen dugun teknologize, bai saiatzen gara izeten zabala, open teknologia izetie, zorrek azkenien bai emote dutzuz aukera asko teknologi desberdin batzuk garatzeko eta apurra flexibiliagoa izeteko proiektu batzukaz eta beste batzukaz. Software librearen erabiltzaileak zarete? Eze parkatu? Software librearen erabiltzaileak zarete? Bueno, azkenien danan artin sortu niko teknologia delako eta hobetzen doa, ez da zer fijoa sortzen dela eta bertan gatzen dela, sino que azkenien hobetzen doa kapa batetik bestera, horreitziko oso erabilgarri zea. Bukatzeko, Doc Summiten gaude, hori izan da elkarrizketa honen topagunea. Ez dugu aipatu, baina Doc Summit azkenean da LibreCon ekitaldiaren transformazioa, 2 urtetan behin ospatzen zena hemen Bilbon. Zelan ikusi duzue ekitaldia, zein izan da esperientzia? Egiz esan oso aberazgarri izan da, ze hemen elkartzen da jente guztizek azkenien, hemen elkartu da Euskadiko eta praktikante estatu mailako agentzirik eta enpresarik importantienetarikoak eta bertan dauzen proiektuek oso handize ere. Orduen pertsona horrekaz berba einalizetie ikesteko eta konparetako eta hemen zein dozu eta hemen zer ez dozu edo ze gomendatzen dozu beste honetarako. Orduen networking hau eitzeko eiz esan primerako izan da, egon dizen hemen txarlak, tailerrak oso aberazgarrizeko bai eta oso positiboa. Aurton kolaboratzeak izan gara eta seguru datorren urtin ostara izango gala. Posten gara esperientzia positibo izatea, guretzat ere oso positibo izan da, eta bai bukatzeko zuen lanak ikusi nahi baditu publikoak non daukazue webgunean? Webgunea altzari sartu, izango zen workaholics.es karekin, izango zen worko karekin holics hor dau bitxartien eta .es eta sare soziala eta magauz, sortzen dugun edukizebe oso lotute hau kulturiegaz, eta uste dute oso interesgarri zela. Webgunean sartu garelako eta hor dauzkazuen, kontakizunak ere proiektuei buruz oso case study ezberdin edekoguz, adibidez horre aldabe tope atletiken inguruko case studies bertan nogozan, Getxo, Lasai, CAF, olakoak. Hainbat proiektu egin dituzu eta hainbat proiektuko informazioa badaukazue webgunean, workaholics.es. Hori da, Oskar Gezurraga, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta hurrengora arte.